kontsumo automatikoa pasiboa delako, banala, banalatzat hartzen dugulako, ba, gure espiritu kritikoa alboratuta geratzen delako askotan. Bai? Eta aldi berean ez gara konturatzen zenbateraino gure mundu ikuskera eta gure mundua ulertzeko moduak zenbateraino dauden baldintzatuta medioetan eta batez ere ikusentzunezko medioetan ikusten dugunagatik. Bai? Azken finean gure munduaren esperientzia, gure mundua ezagutzeko modu zuzena oso limitatua dago. Guk ezagutzen ditugu pertsona batzuk, izan daitezkela ehunka edo milaka, ezagutzen ditugu hiri batzuk, ezagutzen ditugu esperientzia batzuk, baina beste guztiak medioi buruz, medioen bitartez barkatu, ezagutzen ditugu. Bai? Eta mundua bere orokortasunean ezagutzen dugu edabideen bitartez. Beraz, edabideek eta ikusentzunezkoek bereziki, eta bereziki dion gaur egun nagusi direlako ikusentzunezko medioak, beste garai batzuetan, beste batzuk izan diren bezala, baina orain ikusentzunezkoen garaian gaude, bueno, ba, gure mundu ikuskera moldatzen dute eta mundua ulertzeko gure modua erabatu aldintzatzen dute.